Kaixo, kaixo, kaixo kadaikideok, hemen gazbestegun bat, zuentzat, beste bide batekin. Gaurkoan, bai, gaurkoan barriro zeozer probatzeko asmoakin gatoz, zeozer diferentia. Hemen dau, ez da gauzo kajan dixia, baina, guziko zuen, guztoko jatzu, zeuru, gu, ezietan gazproetako ja. Baina lehenengo, akordau, bideua guztan baldin bajatzu, moio zuen like, ados, eta, konpartiu, beste lagunen, familiaren artean, bai? Akordau, familikide, gelakide, ikaskide, lankide, kide guzti horrein artean, elkarbanatu, bideu hau. Keixau, hau, subscribe, eman, subscribe, jakinarazpenetan emun, bai? Arpidetu, izena emun, bai? Gure bideuak heltzen dienean, abisua jasotzeko, kanpaitxua emun, bale? Orduan, helmingo jatzue zuzenian mesutxo bat, bai emailera edo bai mobilera edo gure danera, bai esaten, bideo bat berrixa igo dagoenean. Ados? Eta beste barik, esan dut zuet, segiruten dugu Erresuma Batuan, segiruten dugu Inglaterran, eta Erresuma Batuko baino gehiago Inglaterrako janarixekin. Bueno, esan dut zuten ez, ikusten duzuen bezala, Erresuma Batuan segiruten dugu, ezta? Inglaterran, esan dut zuen, Inglaterran gazela, eta Inglaterrako janarixekin segiruko. Baina gaur janarixe baino gehiago, janarixeak txokolatia baino gehiago, esan zer, apurtxat konkretu goba da. Gaur dauko, txutxerle askok, kaltetu izan duzti dago, eta zelako da die, Inglaterrako txutxerixa. Zuek nirekin, probengo itxuzu horretaiko batzuko. Gartzen dago, guam! Deitzen da Wham Original with Sour Crystals. Garratza izan bidau. Palote bat erantzekoak, maskiz, bere garaian inork, korten da maskizena, nire dadekoa dienak, bai, ez da. Oitabar, bergei, berrotan berrotan daukienak. Egon behuna, goxua ez da dultzia esaten dana. Love Hearts. Maitasun bihotzak, maitasunezko bihotzak, edo. Bai? Ah, ikusiko, bihotzak izango di, eh? Momentuz borbeiak emuten daue. Landataz, tubantzeko baten. Arraxen, datoz, pastillantzeko batzu di, eh? Eta bihotzak daz. Zait ikusten duzuen, bai bihotza dau. Eta bestaldian, ahan, bihotz zurien txua dau. Noizuak, segin konparako neuke, pultzera hauek, ez ditzen dinak, jati hauketzunako lan erloju itxuraskuak, badie ba. Esantia. Bimto Chew Bar. Ez dira nio, askoz, hau da. Hau. Pika. Pika. Urrengokua. Hau, refreshers ditzen da. Limoizkoa da, edo veganua da. Bale? Hau egitea da, limoi zaporezkoa da. Zagunako limoi usaina dauka. Bestia zerako. Gogona da. Baina limoi freskura hori dauko. Eta krispi txen dau. Ez, dia ez nire ez toguz guztoko egantzadan ez. Ez dut usten amaitzen, ez dut usten aguan amaitzea zaporia. Zuzen dian tragau itxen dut. Horrego guetzen da Stinger, horrego dure mota usta. Sting da, pintxe itxia, ez da, estena sartzia, bai, Sting, estena sartzia. Eta jartzen dut barban daukolako holan likidillo antzeko bat. Kolorez berdia. Horba batean, zik usten dut zuen baina. Hor burbujatxoa dau. Burbujatxoa. Oh.
Norbetxe gustan baldin bajako lan zapore arraroak edo diferentiak, ba, bertako, eh? Eta txarra, baina ez da nire gustokoa. Ura! Giant Parma Violets. Pastilla bat. Ega, karrik. Lan. Guztian, bai? Violet. Ega sinima. Kutsatxoiek, eukienak oran karamelotxo batzuk, violeta karamelotxo batzuk, portan zarie. Bai, horretxe gortan bakit bada. Mesedez, komete xutan utzi, bai? Akortan zarienak, mesedez, ez esan bakarra nazela. Momentuz... Nik egin guztu jatena. Haribo. Bai, berez. Nik esan gureuke alemanak diela. Inglaterra nienako da die. Bale, hau ditzen die, tan fantastik. Kokolatxo bat. Kokolatxo bat. A ber. Na, ez. Haribo, nik guztu. Berdi. Drumstick. Zeko itxura zenan, zugu zintxuran ikusten zit. Prinzipioz. Karratutxua muten dau, paketi honan karratutxua. Eta bera, honan, kuadratxatxo txikitxo bat, bebai. Usta horango gauzan dixo. Honan, usatxe bada joso bat. Bi koloretakua. Agar. Zuguz, antzakua, biguna ba. Baina, txera dago norrega espeziala? Ba beste, hau, dauela be bai. Eta behitzen da, Black Jack. Bai, pakete berdina edo itxure igualekua. Barba datozenak berdinak. Itxure igualaki, barkatu. Bale. Beltza. Beltz, beltz, beltza. Erregalizu zeina duko. Erregalizaporia duko. Azukrezko egin. Fruit salad. Karatutxua, karatutxu hori. Gusten da ez da, naranja, baina... Duke, mare horrekin. Dirua, ekiko handi manauen. Iruretatik bat erosteko, totuzte bat bera bezero zikora. Geixa esan da. Baina nirenko, ur geixa. Rainbow drops. Oso gutxi pixatzen da behin. Zaren ez batzu die. Palomitetatik sobratzen dien arrazotxuak emuten daue, ez da ikusten da nondo ahi. Ez da ikusik ondo. Gainetik margotuta bezala, ez da ikes. Oso oso harina di, baina ez da okio niongo. Flams. Ez da duela gula, men barbal. Ez be, a ber, zabaldu baino lehen hau. Vamos, zitu du nube. Handi bat, luze bat, beste barik. Ai, aukeik ez dut ikusue. Eta barri, azukre falta gutxik. Oso gozo salian, ez badakitz, baina... Horregatik, azukre segitxu anantzen bat, nedotzen eta horrek horrek ez dauk azukreik, eh? Ditzen da whistle. Bai, gainera whistle ditzen da txistua. Bale? Esan ditzen di, eh? Baz, ba, karamelo horreik. Txirula bateko bezalokoa dienak. Takiz nade ditzen dien. Kortan baldin basai bai komentatxoetan utzi. Hai? Ba, kitzu ez, karamelo mota da nago. Ba, gogorra. Berz, txupetan. Txupetan faten zen karamelo horreteko bada baina, bueno.
Familiarekin hasi bigaren. Fresquitos. Fresquitos. Bueno, fresquitos. Dedo pie. Pie dedo. Eta deitzen dien. Fresquitos. Lan poltza badana. Eta zabaltzen duzu, eta ateratzen duzu hankatxo bat, edo atzamar bat, eta sartzen duzu hautz batzutan. Txupa bitxen duzu, eta barriro sartu hautz batzutan. Eta Nola deitzen da. Ni fresquitos deitzen dutzat. Ba, ben, antzeko parezido. Alde batetik, zabaltzen duzu. Magiltxua. Amelua. Zerago, guztu zaporiak. Orange and cherry. Double dip. Vale? Orange and cherry. Naranja eta gereixak. Zi! Aga uzi ja. Ups. Aga uzi. Naranja zaga kapalea, rai. Diferentia. Diferentia. Vale, guztitzen da. Eta berri bestia. Esan dut txerri, kereixak. Gara, emak jajan bidot. Jati erren. Txupatxosak, txupatxosak, txupatxos marka existitzen da. Hemen Inglaterran txupatxos marka egon badau. Eta, otopetia okotzu, karboa die. Prestatu zitxese ordaintzera. Txupatxosak existiretzen die. Beste nola batxeko ape bai, ikusten duzu moduan hemen, bale? Marru bixena, eta. Zer nahi zengote da? Za. Masusta. Holan da nua. Zeren uste duzu izango dala. Tot ez dut erasmatu behar. Denaz gai, asmatzeko, ze zaporetazko dan txupatxo zau. Ikusi eta nian paketia, fitz witz ditzen da. Eta zanik, bua, petazetak. Bai, ez dakit txitzen digen ondion. Petazetak, zoketa itxuzue, bai, ez? Komenta be, bai, hori bai, gure bozue, bai? Petazetak, buru etorri jat, bai? Agon jarri eta pa, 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 salatak haitzen azten dienak, bai? Eta nabi, jo, hauek, aber, hor nun itxen dien, ez da? Eta begiratzen hasi naz, bai, zaporezkoak die, marruizkoak, eta, ui, alako baten. Zeta espazial, ui, zer grazioso. Eta zeta, zeta, Barcelona nindakoak die. Ma, bai, bai, pikaz eta berdina die. Artxen, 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 artxen. Ai, hau, sartu, taz, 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 taz. Bueno, eta hoxe izen da gorko bideua. Espero gustau izena. Gurozuena komentari zuetan utzi. Eta, bai, zein izen da zon gustokoena. Maneria de bidea sarri ditu da. Parma bai oletz, bua, eta... Petazetak, baina, bueno, zertrampa izen da. Bale, berez, estierako hemengo... Hemengo produktua, hartzen da nahi dako produktua dalako. Zein gustuk jatzen proetia. Txutxa horietatik danetatik. Edo, zein guztoko jatzun itxia horrengo babidua. Beste lurralde diferente bati buruz, hemen topauniken beste zesarri buruz, zuk esan, eta gu, amegaz, probetako gertu. Gure horrengo bideua igotzen duen ian jakinarazpena jasagura badozu, emun subscribe-ei, bai, izena emun, bai, arpidetu, eta joakitu eluko jatzua bisua, bai, emuten bautzen zu, ping!
kanpaitxu bain, segitxuan abixu alduko jatzu. Dame, ze mun laik usto baldin bajatzu, kordo, elkar banatzia zuel inguruguekin, eta komedaixuetan utzi, bai, zure berri jakitxe gure dugulako, bai, ados? Urrengor arte...